egia esan guk giro hau uste dugu ez dela bat ere osasuntsua izan eta ikusten zela orain dela denbora asko eta amaitu da egoera ezin okerrago batean. Egia esan oso larri ikusten dotez. Uste dut falta askuledan hori autokritika apurbet, eta ez bakarrik ezin dugula imini fokoa bakarrik kanpotik datorren pertsonatan, Bilbotik edo beste leku batzutatik datorren pertsonatan, sino gu bere, herrikoa bere, apurbet autokritika hori erabili, gu ez gara garbienak, ez gara sistema honetatik libraten. Mal. Tienen que cerrar los sábados el pueblo y que no venga ninguno de por ahí, que son los que la lían siempre. Erantzuna oso sendoa izan da herritarren partez. Eta uste dut honek planteatzen dituela gauza asko eta agian beste jai giro batzuk sustatu beharko liratekeela eta herri feminista bat eraikitzen jarraitzeko gauza asko planteatzen jarraitu beharko dugula. Hemen atzean hezkuntza arazo bat dau, aisialdi problematika bat dau eta ez da esku emoten alternatibarik gure aisialdia beste modu batean emoteko. Horregaitik dekoguz, horren beste droga arazo, horren beste bortxaketa dauz, aparte de sistema honetan bizi garela, eta uste dut badala denpora, indarra horretan iminteko eta hezkuntzatik buelta emoteko egoera honeri. Eta batez hori, fokoa danok autokritika apurbet imintea, eta fokoa ez imintea bakarrik kanpotik datorren peinan, sino gu bere gure autokritika emotea.